So now I am older than my mother and father when they had their daughter. Now what does that say about me? Egualdia, pues bastante kaskarra. Kaskarra, orokorri beti ilun. Batzutan oso gehiago, bestetan gutxi jo, ebila. Bueno, esaten da hemen Oiartzunen batez ere Oialeku inguruan eta euri asko edo. Negu partien euri gehiago ikendik, dudik gabe. Eta urten izan du jau lehorte pixka bat ere. Neba horronak ez txuken berrezela loratu eta... Kostaldekoa ez da, hemen beti laino gehiago. Askotan udan bertan hemen lainotuta egoten da eta gero ondarra bira ondartzara jun eta han kriston eguzkia. Kostakoa, nik uste. Duzin euri ikendik eta. Pues igual itxaso klima zango da hemen. Ne ariru izan hau, Handikan etortzen zaigu hor ilun jartzen dira egualdiak eta netzako itxaso aldikatik entortzen da. Ez dakit momentu zen ezakortzen iola gehiagi. Horma, hotza, izotza, gela. Horma erabiltzen jau, klaro. Horma beltza ez, neguan ikusten ez da gela, hemen gela esaten da, horma baino gehiago gela. Eta beltza ikusten ez da nori ez, oso arriskutsua dela esaten dute denek.